Egun, 280 euskal preso daude euren senideengandik 100 edo milaka kilometrora urrunduak. Espetxean dauden pertsona hauek, euren eskubideen jabe izan arren, oraindik ere salbuespen neurriak ezartzen zaizkie. Espainiako zein Europako legedien aurka doazenak, eta presoa ez ezik, senideak, bereziki haurrak eta adin nagusiko pertsonak ere zigortzen dituztenak. Bakean eta adiskidetuta bizi den jendarte batekin amesten dugunok, giza eskubideen errespetuak batzen gaitu. Etorkizunari begira jarri nahi dugu, eta horretarako iraganetik datozen oinaz eta min guztiak sendatzea ezinbestekoa da. Bide honetan izan diren eta diren biktima guztiek merezi dute egia, memoria eta erreparazioa. Norabide horretan sakondu behar dugu. Herritar gisa, guztioi dagokigu ardura hau geurea egitea. Guztiok merezi baitugu elkar bizitzan eta bakean oinarritutako jendarte batean bizitzea. Oraindik bada ordea, sufrimentua sortzen jarraitzen duen auzi bat, askatu beharreko korapilo bat. Egungo espetxe politika aldatzea ezinbestekotzat jotzen dugu, eta horretarako beharrezkoa da guztion bultzada eta konpromisoa. 4 lehentasun hauek dira bereziki lehenbailen konpondu beharrekoak. Urruntzea, asteburu oroz 100 senide 100 kilometro egitera behartzen dituena. Larriki gaixo dauden presoak. Egun gutxiko bizia geratu aurretik, gaixori dauden presoek behar bezala hartatzeko eskubidea dute, hemen eta orain. Europako legediak dioen moduan, bi estatutako zigorren batuketaren aplikazioa. Lehen graduen aldaketa. Euskal presoek lehen graduan betetzen dute zigorraren 100%, eta hori legearen kontrakoa da. Gure ondorengoentzat guri aurrekoek utzi zigutena baino etorkizun hobea eraikitzeko aukera dugu eskuartean. Korapiloak askatzeko unea da, orain, elkarbizitzarako unea, urteetan sortutako jendarte arrakalak elkarrekin sendatzeko unea. Orain, batu ezin izan garenok batzeko unea da, orain presoen auzia konpontzeko unea da. Gaur hemen batu garenok, orain presoak dinamika jarri dugu martxan, eta guztioi dei egiten dizuegu, gure ametsarekin bat egiten baduzue, urriaren 20 antolatzen ari garen manifestazioa herri honetan inoiz izan den mobilizaziorik handiena bilakatzen laguntzera. Orain presoak.